Aurreko saioan, gure protagonistek aurre hezkuntza eta lehen hezkuntzan bizi izan zituzten abenturak ikusi genituen. Oraingo honetan... Kaixo, barkau. Floriaga ikastetxin bilagabiltza, eta ez dut topatzen. Nun da honik, Jazeuz, hemendik urrutizion, zei hortik aurrea eta rotonda txiki bat eongok. Hor, 3. salidi hartu eta rekta txiki bat. Rektatik lehen eskerreta hartu korbiak ero eskubita da, zei, tire lasai. Zei aurrea eta berez eskubita eukikoste kruze bat. Hartu kruze hori lasai, beste rotonda bat. Rotonda hortan 3. salidi hartu da, zei rekto. Tire lasai kaminun zier. Beste rotonda bat eukikoste, hartu lehen salidi eta eskerreta bertan eukikoste Masieroski kartela, hortik eskubire hartu eta bertan txion. Pagadi, zeuze ulertu alde? Ez aztarranik ez. Be, guazen araga zeuze bilatzea. No abi aldo gatxibek? Ema zeuze zion, jumerkaino ba ikustea. Bai, guazen nahi haraka aber zertzionan deitzea. Guazen. Hau izen opa! Otxe zaitu ba hemen egon! Atxo hauek! Gaurkoan, gelatxetik Infernu Handi programan ikusiko dugu... Kitor? Ez ale ikusten, iotzeo gela. Arrazoi, Bueno, hau, herriko karrizila izengoa. Guazen. Bueno, zeko lateu hemen. Zeititue, txuletak herri hau? Hemen de balde ez zion, Ez errez. Ai ama, telebista etorri zakuta. Bai ba? Eman bipatxo gizona. Sentitzeiat holki uzesa aukitzie Hala, ezke. Lanta. Hemen. Zekola! Ba. Maitere! A ber, gutxixo behitu pagandeso moteiak. Hemen atxion. Nahi dut txuletiaz de ardia. Onderten altzinan atzena. Bikain. A tocar a la banda. Bueno, eta zuri haritz ondorten atzizu. Ondo horten? Ondo zuri harten gozizun. Nei inor da ondi hartzen zaieta. Jose, zer digizuna? Ez? Ta inbesti zer di nolatan atai? Zozu pasatzatzak? Ez, Orduan zer dugu hau? Ez, Orduan azterketan zegoak, Gara azterketie. 0. Ai ama, baurrenat debaldeo, zehose ingoiat. Oin, Josu, venga, ataxazu ba! Maitere, alako onak aldiebaz, zure txuletak. Onak, bueno, hori ez te galdetzen. A ver, hemen dakizu, el segundo premio de mejor chuletón de lengua
espainola. Ta, gero, Gipuzkoako lehenengo zaria. Xerra da, xamurrena. Hori ni probarret. Atzena, the best physics shop in the world. Traduzio jezut, porque inglezan ideik ez daukazu. Munduko txuletek onena fizikakue. Mundiala. Hala, banikue. Aio. Jo? Bueno, aneleango el tokixe, zer daun ba. Epa, izen ez, ze llegi hemen bakarrik. Kaixo zu zuait kurrutxa ezea, eta 8 urte dauzketiozu, gela txiki infernoan ni programakuza eta realin jokautekuza. Ongia, nahi lehenengo hauzi ez itzein ikaz, ez bain nahi zondo molatzen, eta nasuet batu nitzeie, eta azkarreik galtzen naizelako. Bueno ba, zuk aitzengo jat ba, markaik. Ez, hemen ez daukat astirik, ikasi egin behar dut, eta hemen egoteko baimena eduki behar da, Floreagako arautegian jartzen duen bezala, 170. orrialdean, 8. ataldea artikuluan, 9. puntuan, 3. lerroan. Beraz, hemen egoteko baimenik ez duzunez joan zaitez kalera. Bale, alei, barkaik ez nian nahi molestau joa, jungo nauk, baino, aio, tipo raroe. Gaur, Floriako liburtexen izeniz. Bertan, Martintxo zautuet. I Martintxo, barka, ikaetzakela gustatzen da. Zu Martintxo, oso listu zea. Ta, haundituen ez bazu lanik bilatzen, zu lasai. Gaur, nereatik konta ezun dana kontun hartute, CIA, FBI, tango bikoti jasek, bai, zuek, atzetik aukiko ditu. Lasai. Bueno ba, aber ba zer daukagun hemen? Zer daukagu hemen? Zuek etzate izango gasuk hauek zela etorri zatenak, favorez esan ez, favorez. Ez, lasai, ikusia torriatuk Floria ikustea bisitatzea bakik, telebistako programa bateko batuk. Bueno, orduan lasai pasau. Bueno, aurtengo kursun bilau ditu 250 fisikitis ustrontzi kaso, 150 matitis tangintis, eta orokorrin, examinitis hainbat kaso, sintoma diferentik ematetunak. Batke bilau deu kaso espezial bat? Naga, uste, jun? Zuri pasatzen zazu... Es que... Josepeio, azkin zai! Baina nola Josepeio, ze aztu zazu? Ba, nahi azten zait, baina nahi lagun borragomak erantzuna da akizkita examina probatzeko modun ikusten neure burua. Ez da, Josepeio? Zure lagun borragomik, baina ze kristo pasatzen hemen? Bai, nire lagunera eta Josepeio odauk izena. Inkaso, Josepeio, kaixo! Bueno, uste hor borragoma bat hiltzen nahi dala, juntzatxe launtzea azkar, minga, bai. Borragoma! Honezak behin pizzaue, obedin hau beste datena juna. Ninja bildurrez aukeina. Ni manetxun. Lasai, Josemai, ze pasatzen zaka, lasai. Osea, aztin xeiezan mintzantzke hau. Baina hori ez tekeze, hilazai, jende asko pasai gibezela, eta inoi ez etzio pasau. Darak aurrean gibe. Euskera, klasi baino ezamen gehiago bitzitxe hau da. Aditze, sinonimuk... Ibaini hilazai, gramatika pro da media emateik. Bueno, gramatikakin, bai, media emateik, baina lexikura proa enberdek. Eta aditze. Bueno, eta... sinonimuko baino. Baina... Ezi, Josemai! Ai bai, salto indula! Bueno, txixan ustedes pasatzen. Jazeus, horrek hartuen estampakue! Bai, beberaino junden? Jazeus! Bueno, eta horrena jute bat ju? Bueno, nago uste jun, baina nik ez diuzte rekomendatzen. Ze pasatzen zioa? Garai baten gizarteko mapak ikizten ari bala, buru juntzikoan dagoen batzuten Hitler sentitzek, beste batzuten Andaluzen, Bazparen. Hala, bueno, juni bai. Iri bastante grabidek ez, atzalde hon. Nein! Ze zaten juk? Nein! Ze pasatzen zen? Reich! Die Kreuzin! Reisen!
Vale, lasatio ahí, ¿Pero qué dice mi arma? ¿Qué me está diciendo, chiquillo? Baina, zoatzen hazitzen atxoko, iontxe Hitlerritza. ¿Pero qué me está diciendo? Si yo soy andaluz, mi arma. Eso, y Hitlerritza, la? Si yo soy andaluz de toda la vida, mi arma. Y yo que le llamo al Cristian, ¿eh? Mira, guazen azkar. Zeinen da. Zeinena da. Kamarien, gutxio! Baina ara jotzera jale, zemen goxen ezala huevo da. Karri zagona! Zeinena da. Nerie. Prest? Oraingo honetan, ikusiko duzue, inoiz ikusi duzuen ordenagailuri potenteena! Dena gordetzeko kapaz da. PowerPoint, Word... Dena! Adibide bat erakutsiko dizut. Esan dizuegu, berean da orderatzen du guztia. Gabon pilotalagunok, gaur gaueko 10:00 Oteizatarren debuta, gela txiki infernu handi zaioaren ondoren. Pelota, baldaila! Pelota, proberko txoa. Bai, proberko txoa. Pelota txiki hau, eharraek. Irakaslin txoko jaltzea honin, punto desente lortu etxau. Honekin rekuperaketea ikiztia bengo. Dagoeneko, dena prest dago. Ea, ondo irteten den jokaldia. Eneko, Inigori pasatu behar dio. Inigoren lana, Helenari pasatzea izango da. Helenak, aldiz, Leireri pasatu behar dio. Leireren eskuetan dago azken pase garrantzitsua. Gaurkoan, Maialenen esku dago, jokaldia ondo amaitzea. Joe, Maialen! Dagoeneko, dena prest dago. Ea, ondo irteten den jokaldia. Enekok, Inigori pasatu behar dio. Inigoren lana, Helenari pasatzea izango da. Helenak, aldiz, Leireri pasatu behar dio. Leireren eskuetan dago azken pase garrantzitsua. Gaurkoan, Maialenen esku dago, jokaldia ondo amaitzea. Gaur padi, Hitler da Isabel Pantoja zaututxeat. Kuño, zer naiz ba, lehenengo Sevilla eta gero Alemanire? Ez, nio Floriako psikiatri guizen hau, eta bertan bizitzen paseaten bildore handine pasaiak. Ikusitxak bipolarismo punto altoak, examinitis, matitis, aguditis, ni flipaindia. Kiston bildurre pasea, ixe zoraina. Eta lesotiz alterat ixe. Baina atzerin tipo horrez alta, iniztia zantau. Bai? No! Zuaitz, ni hemen behien itxiok? Hemen atzin! Horrauta, ontsa itxi! Ipagadi, barra jota adima haber zertziokan? Bai, ozen nahi? Ino hau. Barroa ez zertziokan ikustean? Sinestu pasado, permiso de Gu programako orkestik ezkaitu? Ni programa ratzak horretu? Torri nahi. No, zen. Hau kartzel izango gez? Ega, barro. Hau delinkuetik aztetxi, Igual. Zer du hemen? Diseinuan? Guazen. Nik, ba, Ulixe ikusi nun.
Hori egin aldin ez eztek. Komuna jonarreke. Seri, John, venga, favores. Venga, Seri, venga. Joe, John, kosta zatzu. Komundala inundatu daukazu, Baina zentzoria eskili eta dana! Nik? Aluzinaiez. Ezin hona bantau. Gela txikia izanik ere, handia dira bihotzez, gaurko saioa amaitu dugu, ilusioz eta pozez, ta bideonekin bukatu nahi dut, denoi eskerrak emanez, agur bero bata ikusi arte, Floreagakoen partez, agur bero bata ikusi arte, Floreagakoen partez. Ondo zuaitz, eta gaurkue, holaxe bukaek. Hainbat historixo, eta komerita gero. Bai, ni zeurun atxok urrena Floria berriz bueltako naukela, mileka esperientzi polit jasoitxeat eta hemendik. Bai, motel, ni preste hongo nitzeke? Bai, tio, ni ere superpozi zarete, super guapoak. Bueno ba, hau infernua baldima da, Gora infernua eta gora zuek. Eskerrik asko. Ta aio. Barkamen, urelako institutoa guteko? Bueno, ba, lehen ba, amendik keskizuzte gorraka, hemen aldapijetxi da, hor rotonda txiki bat ikusi alduzte. Hortik, biharren salide hartu hor, ertzaintza ondun, ba, hortik, aldapa bera jetxi da beste rotonda txiki bat ikustu, hortik, biharren salide hartuta. Kora, tortxe, barri xo txiki bat eka. Barri xortan justo puntien, bertan da.